Kaixo arratsaldeon, bueno, azkenengo txapa, hemen gaude, ja, azkenengo saioa egingo dugu, bale? Esango dizuet pizka bat zein den gaurko saioaren izenburua eta landuko diren gaiak eta gero ohar batzuk esango dizkizuet, bale? Bueno, gaurko saioaren izenburua izango da zibereragitera ingururbilan hezkidetzaren ikuspegitik. Eta landuko diren atalak izango dira ziberhezkidetza dekalogoa zure inguru hurbiletik plas egiten hasteko, kurrikulumean eta ebaluazioan, eta beti bezala baliabideak eta referenteak izango dira. Saio honetako galderak zeintzu dira kurrikulum eta ebaluazioan ziberhezkidetzaren ekarpen pare bat aipatu. Eta betiko galdera, azkena beti da berdina, gaur landukoetatik aukeratu bi zure ikastetxean lantzeko premia ikusten duzulako, bale? Eta zergatik aukeratu dituzu hori. Bueno, hasiko gara pixka bat ohar batzuk ematen. Badakizue, lana egin nahi baduzue, hartu behar duzue horre eskiretzagunean zintzilikatuta dagoen txantiloian. Ikusten baduzue, badaude bi horri, ezta? Lehenengoan agertzen dira galderak eta galderaren erantzunak zuek idazteko, hori ez duzue aurkeztu behar, bale? Bakarrik aurkeztu behar duzue, bigarren horrian da planifikazioa. Planifikazio egiteko zer egin behar duzu, ikusi duzue gai desberdinak tratatu ditugula, ezta? Gatazka, bizikidetza, partaidetza eta hori, orduan zuek hartu, bi edo animatzen bazarete hiru, ikusi pixka bat, igual eskidetzaguneak zer zutabeak dauden eta zein zutabekin egon daitezke lotuta, adibidez. Hartzen badituzu zibergatazkak eta eskidetzaren ikuspegitik, joan zaitezkete laugarren zutabera eta ikusi pixka bat zer helburuak, zer lorpen adierazleak eta zer jarduerak agertzen dira hor. Eta honekin ere bai lagungarri izango da zuek betetzeko beste atalak, bale? Jartzeko lorpen adierazleak edo zer irizpideak hartuko dituzue kontutan. Gero, badakigu saio guztiak oso trinkoak izan direla eta eskertzen diegu Make eta Isiri kriston lana egin dutelako guzti hau prestatzen, bale? Badakigu esaretela zuen egoera hobean arratsaldeko bostetan. Osea, egun osoan egon eta gero lanean ulertzen dugu zaila dela dena jasotzea eta buru askotan daukagu sanikatuta. Eskerrak grabatzeko baimena dugula eta material hau luzaroan geratuko dela. Orduan da gero zuei gehien gustatu zaizuena eta hori igual pues merezi du berriro ikustea patxada, gainera geldi dezakezuen nahi duzuen lekuan eta hortik zuek atera ideiak egiteko planifikazio hori, bale? Eta gero, imaginatzen dut ezagutzen duzuela dugun beste plataforma da bizikasi gune, partekatuko dut pantaila, pixka bat gauza bat azaltzeko, ikusten da, ezta? Hau da dugun plataforma elkarbizitza positiba sustatzeko eta jazarpen kasuak daudenean, pues nola eragin edo nola egin, bale? Atal, goian ikusten baduzue badago, atal bat ikasgelako bat materialak izenekoa. Sartzen bazarete hirugarren eta laugarren mailatik aurrera, iaz hasi ziren jarduera berriak sartzen. Eta ikusita, bizikidetza garrantzi handia daukala eta pisu handia dauka pandemia eta gero, orduan hasi ziren diseinatzen jarduera batzuk, ziberbizikidetza lantzeko, baita eskidetzaren ikuspegitik ere bai. Orduan, justu, hirugarren laugarren maila hasten da, hirugarren bloketik aurrera, erakutsiko dizue zuek ikusteko. Ikusten dituzu hemen eskuinan agertzen dira jarduera guztiak, eta ikusten duzu batzu bukaeran daukate parentesien artean zeta bat, ezta? Horrek esan nahi du, ziberbizikidetzarekin lotuta daudela. Beraz, gero, maiak igoala, bosgarren, zigarren maia agertuko dira zeta gehiago eta DBH-en bila bat. Orduan, meserez, igual merezi du horiek ere arakatzea jakiteko nola landu gai hori. Beraz, material asko dago, zuek egin behar duzuen igual zentratu zeintzu dira zuentzat lehentasunezko gaiak eta horren inguruan arakatu edo eskidetzagunea edo bizikasigunea. Eta nire partetik ez dago ezer gehiagorik. Berriro beti bezala,
saioa grabatzen ari da, eta beraz bere ala biartik aurrera egongo da zintzilikatuta plataforman. Eta edifizioen kalantzat txatean jarri, eta azkenengo minututan saiatuko gara gauzak argitzen. Bale? Venga, pues arratsaldeon Mak eta Isi, eta aurrera. Arratsaldeon denei. Arratsaldeon, on ona, gainera, gaurkoa. Ba, hementxe gaude, gure azken eguna, elkarrekin, pasatuko dugun arratsalde hau, elkarrekin. Eta, bueno, pasatuko dugu bertzeak bezain gustora, seguro. Badakigu hori esfortzua dela, eta eskertzen dizuegu, hemen zaudeten guztiei, eta guretzat lazerra, azuekin egotea. Beti bezala aparatuko dugu diapositiba hau, eta honetan badakizuela zer eskaten dizuegun, telefonoa, kaskoak eta arkatza eta papera prestizatea, alde batetik. Ondoren gogoratzen dizuegu, erabili dugun material guzti hori daukazuela ezkidetzagunean, eta horti sartzen zaretela Excel-Learningera, bai, hor daukazuela saio, erabili dugun material guzti hori, eta daukatzuela balde batetik aurkezpen osoa, baita ere aurkezpen hori PDF-ean deskargatzeko moduan, eta gero badituzuela eduki guztiak ola banaka-banaka erabilizateko, bale? Eta gero Excel-Learning horrek arnei duena da hori pakete guztia deskargatzen alduzuela, eta zuek berrerabiltzen alduzuela zuen beharretara begira, bale? Beti ere lizentzia berbera mantenduz. Hor dituzu helburuak eta edukiak, saioan erabiliteko guztiak, eta gero gogo gehiagokin gelditu bazarete, oraindik ere badago beste ataltxo bat jarri duguna sokatik tiraka, eta hor oraindik informazio eta material gehiago baduzu eskura saioz saio. Elbidea hor duzu, labor.es ziberezkidetzara plastere, hortik sartzen altzarete baita ere material guzti hortara, eta gero QR horren bidez baita ere. Gero, atzoko saioen bildutakoarekin hasiko gara, eta berrez ere esker mila tartetxo hartu zuneten guri zuen balorazio helarazteko, esker mila honit. Eta, bueno, ikusi duzu ezkerrean ikusten duzu hori ez, hola okei, hola egiten duena, behatza goratzen duen irudi horretan, agertzen dena. Ba, eskertu duzu gehien-gehienak, erdia baino gehiago dena interesgarria dirutzen zitei zuen, baliabideak eta estrategiak aipatu dituzue, hausnarketak ere, hausnarketarako bidea eman dela, hori ere eskertu duzu interesgarri bezala, erreferente saila ere aipatu duzue, beste batzuk Wikipedia eta Txikipediaren tarte hori ere interesgarria zela adierazi duzue, beste norbaitek ere Euskal Ikuspuntua bereziekin nabarmendu du interesgarri bezala, eta bertze batek adibidez aplikazio berri horiek ezagutzea balean funk eta horiek aipatu zirenak, ez? Hau dira pixka bat entresaka eginez, ez? Baina, bueno, orokorrean gehienek hori edo erraten duzu dena interesgarria dela. Eta gero hor ikusten gaituzue hor begira, zuek hobetu beharreko dien artean begira, hola papertxoari begira, eta egia da gehienek ere adierazten duzuela ezer, ez da hola hobetu beharrik, baina, bueno, egia da bertze batzuk errandu zuela eta gu horri begira ere jartzen gara. Atxeden pixka bat eskatzen zenuten batzuk, eta badakizuegu nahi dugu ez, dena da dugu zukua, aldik eta zuku gehien ateratzea, eta horregatik batzutan badakizu emozionatzen garela, eta atxeden ari ez zigula ematen tartea hundirik. Lehen hezkuntzako materialare aipatu da bertze pare batek aipatu duzue, eta horretan ere saiatuko gara berriz ere, eta bertze batzuk aipatzen duzue hausnarketarago tartea hundixagoa gustora hartuko luketela, bai? Eta, bai, bueno, interesgarriak, ez, hobetzeko alde guzti hauek. Eta gu beti, biltzen ditugu gure planteamenduan, eta saiatuko gara hori dena bideratzen, bale? Zer gehiago? Atxeden hori benpin, ja ziurtatzen dugun pixka batean bada ere. Bai, guk atxedena batzutan paratzen dugu, ez dala, audioak jartzen ditugunean, edo kantuak jartzen ditugunean, horiek ere izan daitezke, ez, bukarran gabe tarte horiek ere, ez, pixket, belarriak erne, baina igual bista aldatzen dugu edo mugitzen algara, edo tarte horiek hartzen alditugu modu horretan ere, bale? Atzo elkarrekin sortu zenuten hitzo dei eder hori, orduntzu ez, eta partaidatzenen inguruan, nabarmendu ziren hitzak eta ondienetek hasiko nahi da elkarlana, lankidetza, aukera, iritzia, elkarrekin, komunikazioa, hartu emana, taldea, bueno, ikusten duzu ez, guztiz, ados, atzor jolastu genuen guzti horretan agertzen ziren guztia horretala.
Orduan, bueno, pues, erran behar dugu denak nik uste sintonia berian gaudela, ez? Batze hori gogoratu hau hasieran egiten dugu, eta gero dator saio guztia, eta saio bukaeran, betik eta hasieran, ez? Orduan, primeran. Eta gero ere, egin genituen bi txatinkesta, eta gogoratzen baduzue, lehenbiziko antzen, ea, sarean minuto batean gertatzen den horretan, ja, pentsatzen jarrezareten noizbait, eta bera, baiet, paratu zenuten haunitzet. Eta gero eskatu genizuen Wikipedia, Txikipedia baloratzeko, ez? Pixka bat hori, eta bueno, zuek idatzi zenutenen arabera ez zinbertzeko ezarpenak egiten ditu hezkuntzara begira bat, ez? Ba hori izan zen atzo bildu genuena eta gogoratu hori dena baduzuela Excel Learning horretan, bale? Zuen eskura berbaitu zer datuak edo norbaiti adirazteko derakusteko, hor dituzue, bale? Zuzen zuzenean guk eragindako datua dira hauek. Bai, eta atzo hori, azken hori zen, gaurko saioaren sarbide moduko bat, ez, planteatzen genuen. Saietu gara saio, zolako, ez, bukle bat, ez, sortzen. Eta bosgarren saio hontan, Jolandak esan den bezala, zentratuko gara gehiago gu hezitzaile bezala, kurrikulum, pixka bat, ari hori josi, berriz gogoratu zertan aituaren, eta jardun bideoiek offline aurrez aurretik egiten dutugunak nolabait lotzen online ziberdekalogo batekin, pixka bat birpasatuz aurreko lau saioetan egin duguna, zer gehiago egingo dugu honetan? Kurrikulumarekin ebaluazioa horren ertz pare bat edo jarriko ditugun bai gainean, ze horrek, bueno, gure lanbidean ardura handia du eta gainera da gauden transizio momentu honetan ordun ta gehiago, ez? Eta planteatuko dugu digitalak balio erantzia eman diezagukela oraintxe berriki aldaketa honen aurren eskakizun berri hoiei erantzun egoki bat emateko. Eta bukatzeko ikusiko dugu ezagutzaren kontzeptualizazioan ere igual mai gainean jarri behar dugula feminismoetatik, ezkidetzatik, gainbegiratu behar ditugula gure reproduzio horiek automatikoak, eta kurrikulumak aukera ematen digunez, aukerak egiteko, erabakiak hartzeko, ba, horre begiratxo bat propio hartuko dugu tartetxo bat horretarako. Azkeneko saio honetan, orain arte aipatu ditugun gakoak bildu nahi izan ditugu dekalogo gisa antolatzen, bai? Eta dekalago horrek baliogarrian eko genuke izatea zuen hurbilean, zuen inguru hurbiletik plastori egiten hasteko baita ere. Bai, orduan lehenbizikoa, ziberfeminismoak. Saio, ideiak, aktivistak, erreferentek, begirada desberdinetatik bildu ditugunak, horre eskura izan dituzue, bai. Baita ere, begirada intersekzionaletik, hezkuntza eragileen proposamen, eraldatzaile, kritiko eta inklusiba. Gure printzipioetako bat edo printzipio nagusienetako bat da bereizketiarik eza. Sexu generoa edo egoera sozioekonomikoa dela edo jatorria edo hizkuntza ezaugarri fisiko eta psikiko edo bertze edozein arrazoiengatik diskriminazio digitalei aurre egin behar zaie. Eta solastu dugu nola egiten den hori, ez, ahotsa emanez, parte hartze asketa zabala bermatuz. Eta gogoratzen baduzue, ez, gure sekuentzia zen jabetu behar genuela desikasi beharrekoak desikasi, eta bertzelako marko teoriko eta jardunbidetan murgiltzeak aipatu, bideoietan sartu, ez? Eta beti ere teknopedagogia kritikoari norbait heldu, bai? Urrengoa, gure dekalogoko hirugarren gakoa edo, bai? Internet feminista, bai? Ziberezkidetzak internet feminista du xede. Salatu beharrekoa salatu eta sorkuntza zen kontranarratibak eraikitzea zein garrantzitsua den ikusi dugu, ez? Aktivismo sozial feminista hori sustatzearen beharra. Persona ororen dako ezkuntza ere mu digital seguruak eraiki behar direla eta bermatu behar direlakoz. Eta azken batean, berriz ere teknologia digitala birpolazietu beharrean, posin behar duguna da, erguztietatik begiratu. Urrengoa. Ziberbizikidetza positiboa. Honi buruz ere aritu gara, ezta? Ziberkidetza positiboari genero ikuspegitik ekarpenak egin behar dizkiogu, ezta? Bigarren saioan aipatu ginen, ez? Gidaritza digitala, gogoratzen baduzue, higiene digital ona, zaintzak lehenetsi behar direla, harremanak eraikitzeko eta gatazkei aurre egiteko prebentzioa edo eta prebentzioa landuz. Orduan, ze garrantzitsua den hori, ziberkidetza positiboa eraikitzea. Urrengoa.
ziberindarkeria matxistarik ez. Argeta garbi, ez, badakigu, ikasi behar dugu genero indarketa eta matxismo digitalak identifikatzen. Aipatu ditugu, ez, ziberkontrola, ziberdiazarpena, horiek ikusi arazi behar dira, ezta? Dokumentatu egin behar dira, ondoren salatzeko, eta kudeatzeko estrategia personalak baliatu behar dira, ezta? Edo blokeatu, aipatu ditugu, edo jarraitu, eta gero ulertu behar da hori, estrategiak izaten aldirela pertsonalak, eta baita ere kolektiboa, ez? Kampainak egin, horren ikusarazten, eta neurri horiek nola baitere zerrendatzen. Aurrera. Ziberautodefensa feminista izan da gure zigarren, zigarren gakoa, ezta? Alduntze estrategia sozioemozionalak proposatu dira maila personalean zein kolektiboan. Bale? Ez da inoiz erantzulea beti personala, baizik eta ardura kolektiboarean la azpimarratu dugu. Desinformazioa ere datuekin borrokatu behar dela erran dugu. Bai? Aktivismo soziala indartu behar dugu eta bazterkeria ororen aurka aktibatu. Eta horiek saihestu behar dira eta erasoak salatuz. Bale? Beti ere mezu positiboak edatu behar ditugu eta aniztasunaren alde agertu. Eskatzen duen konpromiso guzti horrekin. Zer egin behar dugu? Ziberdin indarkeri hori detektatu egin behar da. Eta difusioa eten, hori ere garrantzitsua da, ez? Kate horiek hautsi egin behar dira. Eta liberean kaleak eta sareak josi behar ditugu bertze mezu positiboekin. Eta harremana hobetzeko implikatu egin behar dugu beti ere errespetutik argudioekin erantzunez. Emakumeen alduntze digitala. Hor indarra handiare egin behar dugu, ezta? Alduntzea da erabakiak hartzeko eta arekiteko gaitasunean urratsak ematea. Hau da gure identitate digitalearen garapena. Eta partaidetza bermatu genero ikuspegitik hori da bermatu behar duguna, bai, muga gaindituz, informazioa kontrastatuz eta aldi berean, ba gu indartzen gaituena eta gure laguntzen gaituen aliatu horiek bilatuz, ezta? Eta beti erraten dena, ez? Zerbait mina ematen badizu, ba, ez gelditu hor, ez? Olatz Salvadoren kantu batik erraso ongi erraten du adibidez. Zortzigarren gakoa, zibersare feministak. Zibersare feministaz josi behar dugu gure ingurua, ezta? Gure referenteak ezagutu behar ditugu eta zabaldu behar ditugu eta komunitateak biztaratu behar ditugu. Bai, partekatu, adibidez, iraultza elkarrekin traolarekin, ez, gure lehenbiziko saioan ikusi genuenean hitzo deian ere sortu genuen argi zagon. Eta gogoratuz behar duguna da, pertsonala politikoa dela, ez, ari garena behintza berri erraten, ez, eragina duela gure jendeartean, ez, eta eredua eta mezu horiek bideratu behar ditugula, kontzienteki. Orduan, pertsonaletik modu sozial aktivistan aritu behar dugula, erreferente horiek zabaltzen. Eta bederatzi garrena, digitalizazio kritikoaren alde egiten dugu, ez? Software libreak gardentasuna eta berrerabiltzeko aukerak ematen ditu sareak. Eta auditorizatzen aldugu, ez? Gure burua, erranez, bueno, aukera dut euskaraz aritzeko eta, eta erabiltzen dut aukera hori, teknikoki posible den edo ez aztertzen dut. Orduan badakigu, posible dela, atzoko zein posible dela, ez? Aplikazioak ere baditugula gure esku. Orduan, erabakiak hartzeko momentuan gaude. Orduan, aske eta euskaraz guk horren alde egiten dugu, ez? Eta ikusi genuen atzo ere hizkuntza gutxituen kasuan, ba berez ez dela presentzia hori bermatuko. Eta ondorioa da, ba tokiko mek adierazten zituen datuak, ez? Euskarak datu apalak dituela eta kontzienteki erabakitzen badugu parte hartzea, ba datu horiek joanen direla poliki-poliki handitzen, ez? Eta margarrena eta azkena, genero ikuspegia etengabean, ez da? Kompetentzia digitalari genero ikuspegitik begiratu behar digula. Argi dugulakoz, deus zer ez egitea, egitea dela, ez? Eta hori da, zerren nahi durrek, ba, bazterkeriaz erreproduzitzen uzten dugula. Eta hor, ari garela gure lan, bide hori irekitzen. Beraz, guazen ikuspegia etengabea txertatzen eta kontranarrabete babarri horiek sortzen. Eta opiska bat da gure dekalogoa, ezta? Orain arte saio ikusi duguna bildu dugu dekalogo honetan. Laburpen laburra, ez? Bueno, aipatu dugu, ez? Alderdi batzuk eta orain goazen aurrera egitea. Honek lagunduko du baita ere, ba pizka bat baditu zuen kronikan gaiak eta saio, bueno, igual dekalogone lagunduko du ordenatzen beste modu batean. Hasi ginen
bigarren hezkuntza planaren zutabeei begira eta aztertu genuen zutabe bakoitzan ziber edo digital begiradatik zer nabarmendu nahi genuen eta dekalogoa da hori bera beste modu batez antolatzea. Orduan, bueno. Kurrikuluna orain hartuko dugunez izpide bigarren hezkuntza planak esaten du espazio bera eta kurrikulum bera partekatzeak ez duela esan nahi berdintasunean eta berdintasunerako ezten denik. Eta horregatik, hezkidetza eskolak planteatzen dituen helburu nagusien arteko bosgarren hau da, berdintasuna sartzea ezkutuko kurrikulunean eta ageriko kurrikulunean. Eta hemen agertuko da gaur landuko dut zerbait, ezkutuko kurrikulun hori, ez? Eta zein garrantzitsua den. Eta horre hezkidetzatik, desiente lantzen da hori, ez? Komunikatzen dugu, konsienteki eta inkontzienteki garen guztia. Eta hori ikaslek hartzen dute eta inguru guztiak hartzen du. Bueno, ezkutuko horren indarra, aztertuko dugu baita ere digitalean gaur. Eta hori tartetxo bat, lehen izi komentatuko duena, kantua. Eta orain arte beti esaten dizuego, mugitu, begiratu ze kolore, ze nola irudikatzen duen, gaurkoan izango da, begiak itxi, eta berzan moduz esperientzia, begiak itxi, entzun, abesti honek baduen amua edo ekarri nahi dugun amua da hor agertzen dira emakume batzuk eta emakume batzui buruzko informazio bat. Orduan, begiak itxi, nahi baduzu estiratu eta mugitu goxo-goxo ere bai, baino ja nor ezagutzen duzuen. Hori da galdera, besterik gabe. Zer moduz, begiak itxi badituzu ja. Irekitzeko momentuan, hau da gure hirugarren kanta, saio hauetan hiru ekarri dizkizuegu, eta izan zitezken beste horrenbeste, baina hiru hauekin aukeratu ditugunean bi euskeraz, eta bi euskeraz gainera nahasten dituztenak iragana eta oraina, ez? Apropio aukeratzen ditugu mezu ere bai, zein mezu zabaltzen duten, eta bat gaztelaniaz, aterzio peladozena, bereziki bazuen komunikazio hizkuntza hori nabarmentzeko, ez? Musika uste dugu dela aliatu eder bat, edozein gauzari hasiera emateko, edo erdian, edo bukaeran. Hor, digitalak ematen digu aukera handia, audioa, bideoa, ahotsa, atzo esaten genuena, ez? Bazterretan daudenak edo gure akademiaren barnean ohikoak ez diren gauzak eta horiek hor daudela aprobetxatzeko. Bueno, kaso hontan, gaur kurrikuluna eta kurrikulunean hezkidetzan gauden ederki dakigu androzentrismoa dela nagusi, ba bueno, kantu honek aipatzen ditu mezuaz aparte androzentrismoaren gaia emakume batzuk. Eta atzo komentatzen genuena, ez? Guk buruan baldin badakigu zer lortu nahi dugun, orduan, izitabio kanuntzetan erraten dugu, ez? Da, denok badugu gure estutxea. Eta estutxe horren barnean, baitugu, pues, bakotxa berdituna edo rotulkia, edo arkatza, edo hiru koloretako, takizat. Orduan, guk askotan esaten dugu, behar dugu estutxea beratz bat, eta orduan, segun ze ikasle talde dugun, segun ze momentutan dagoen, estutxe horretatik baliabidea propos bat ateratzeko moduan egotea. Orduan, saio hauetan, eta ikusten da gaur ari garaela laburpenez, laburpenez, ekarri ditugun baliabide dire aberasteko estutxe hori. Ezagutzeko, hor edukitzeko, eta behar denean ateratzeko. Eta zertarako hori da gure ezitzaile gisa, gure profesionaltasun horretan badakigun egurtzen, talde horrela dago, ikasle honek hau behar du. Bueno, pos hor, estutxe aberats bat, eta baliabide askoren artean abesti hau, ez? Hor aipatzen ziren emakume batzuk ezagutuko dituzte, beste batzuk ez, eta hor Ane Martinezek esaten du guk ere errealitate hori bizitzera gaztea, ez? Eta esaten du oraindik ere ez daukago referentzirik. Referente falta agertu da saio guztietan jaia ere bai, ez? Zer egin dezakegu honekin? Badugu kantu bat. Badugu hitza testuan kasu honetan. Baditugu emakume batzuk Wikipediatik hartu ditugu. Wikipedian gogoratzen duzu inguruan bazirela beste proiektu batzuk, irudia daude Commonsen. Atzo ikusi genituen Wikipedia eta Wikiesanak. Bere biografia eta bere hitza, bere ahotsa. Pues hemen bere irudia. Ari gara, indartzen ekarpen bereziak egin dituzten emakumeen historiak. Batzu dira artistak, beste batzu dira asmatzaileak,
baitugu bi hurbilekoak. Eta hortik tira egin dezakezu ja sormena erabiliz nahi duzen lekuraino ailegatzeko. Orduan, adibidez, Elbira Zipitiak badu Wikipedian presentzia eta badu Txikipedian presentzia. Txikipedia ikusten duzu hor, hor dagoen gezia markatzen duen zatitxo hori kolorez zagertzen bada, hori da Txikipedian baduela artikulua idatzita. Artikulua ezkerraldea da ohiko Wikipedia eta Txikipedian hor. Txikipedian da informazioa laburbilduta lehen hezkuntzako ikasleei begira eta batutan lehen hezkuntzako ikasle berek egina edo ez, baino proiektu bada Euskal Wikilarien elkartearen barnetik hori ikastetxeetan bideratzeko. Edo bigarren hezkuntzako ikasleek sortua eta gero utzi hor lehen hezkuntzakoentzako. Bueno, eman dezagun hartzen dugula informazio internetetik, abesti batekin hasita edo beste ikerketa bat hasita, egiten dugu proiektu bat aurrez aurrean, aktibatzen ditugu sekuentzia batzuk, ezagutza batzuk, garatzen dugu ezagutza, eta izango da segurazki proiektu bat askotan bukatzen ditugu ikas eszenatoki joidek ez, ikas egoeroiek produktu batekin. Txikipedia adibidez, izan daiteke produktori konpartitzeko beste batzuekin. Honea. Bai, ordan beti, esan dugu, offline eta online oso lotuta daude eta ezagutzaren kasuan, kurrikulumaren kasuan, are gehiago, Txikipedia batek emat diezaioke eszenatoki erreal bat, mugitzen ditugun informazio ezagutza eta horiek testu inguru erreal batean kokatzeko. Beti ez, baina momenturen batean izan daiteke aproposa. Edo hortik hartzeko informazio egokituago bat. Proposamena bezala, esaten genuen. Eta hori, bakotxak bere neurrian, batzuk testu bat idazten. Eta gero, garrantzitsua, wiki izena duten hauek dira lankidetzan. Zerbait botatzen duzuen eta partekatzen duzuen, ez du erabat egine izan behar. Da, etorriko da beste norbait eta hobetuko du. Eta handik demora batera ikusiko duzu beste norbaitek ekarpentxo bat egin duela eta moldatu eta hobetu duela. Da, lankidetzan sortzen den zerbait. Biziri dagoen zerbait. Eta hori gain begiratzen dute batzuk. Hori ez da egin dezakegula nahi duguna. Eh? Baina, bueno, hor badugu aukera bat. Eta hori du, Txikipedia da, aitzindaria eta momentuz, Wikipedia guztien artean hori da existitzen den bakarra, eta beste batzuk ari dira eredu hartzen. Beste gauza bat, atzo, esan izuen, gailuen konfigurazioaren hizkuntzak bazuela eragina gero notik zetorren zerbaitetan, eta gero Wikipedia ipatu genuenean aztu zitegun komentatzea. Wikipedian, Euskarazko Wikipedian, gero eta artikulu gehiago daude. Gero eta emakume gehiago daude. Eguniko hogei inguru horretu, hori badalana hor. Eta datuek erakusten dute gero eta gutxiago iristen dela jendea Euskarazko Wikipediara. Eta arrazoia zein da? Hezkuntzan erabiltzen dugu asko, baina gu galdetu genizuen atzo, eskatzen diozue propio Euskarazko Wikipedian begiratzea. Begiratu, begiratzen dute, gailoa dute gaztelaniaz, Googleen bilatzen badute, lehenbiziko emaitza da Wikipedia gaztelaniaz. Elebidun izatea, sartzen zara hor, begiratzen duzu informazio, tetzara jagatzen Euskarazko Wikipediara. Bueno, ulertzeko ze eragina duen honek guztiak. Eta horrekin lotuta, lehen hezkuntzako adibide bat kontatzegatik, ez? Kantu letra horrekin abiatzen bazara, agertzen Heidi Lamarrik zela asmatzailea da ikerlaria. Eta hortik tiraka eginez, hasten alda, hasi ginen gure klasean, ikerlariak eta asmakizunei buruz lanean, bai? Eta horrekin ikertu zuten, sarean ikertu zuten ze asmakizun bat ziren eta nork asmatua ziren. Eta konturatu ziren, uste zutela beti gizonek asmatzen zutela dena, baina neskek eta emakumeak asmatzen zituztela hainbat gauza. Orduan proiektu izan zen ikertzea eta bukaeran egin zuten nolako galeria bat prestatu zuten eskola guztiaren dako eta bat zuten asmakizun bakoitzaren etapa bezala, dokumentazio etapa, eta bat zegoen emakumeen ikurra eta gizonena, eta orduan, atzean zegoen informazioa, orduan, beraiek ikusten zuten, kremaiera, nork asmatu du kremaiera. Ba, uste bat zuten gizonek asmatu zutela, irekitzen zuten gizonen leioa, bai? Eta orduan, jasotzen duten mezua, sentitzen dugu, ez da zuzena, eta orduan, irekitzen zuten emakumearena, eta irakurtzen zuten nortzen emakumea, eta horrela hainbat asmakizunekin, ez?
Eta gero horrekin zer egin zuten, erabaki zuten, hori dena kontatu behar zutela bideoan, zeren ikusten zuten jende gehienak beraiek bezala pentsatzen zutela, gizonek asmatu zituztela, eta hartu ziren, hola, txaleko antibala zoi gauten, holako komponente bat, emakume batek asmatu zuen, eta garbitzen ziren denak harrituak. Orduan, erraten duguna, asten zara ikerketa online, eta gero, pasatzen zara arroz aurrekora, baina gero berriz ere gueltatzen altzara onlinera, zerran ez teknologia erabiltzera. Osa, egin behar dugu bideo bat, zeren bertzela jendeak ez daki hau, ez? Eta gero, torri zen pandemia, eta hor gelditu zen asunto. Baina bestela bideak segitu hartzuen, ez? Erakusketa hori joan barratzen bertze eskola batera, bere bideoarekin, aurkezpen bideoarekin. Hau da, beti bade gaula bide teknologiko bat hor, ez? Baten diola balio erantzi bat egiten ditugun lanei. Hoz. Bueno, gainetik aipatzeko ere, Wikipediaren inguruan hor dagoen informazioa batzuta gelditzen dela zaila, ez? Bereisteko segun ze adinendako, Txikipediatik aparteko eskorrago direnako, badira hor duzu Wikitumap, da Wikipedia hartzen du eta bihurtzen du mapa kontzeptual bat, ez? Begira ze itxura kudeatzeko hori informazioa ze desberdina. Hori da, hartu dugu Elbera Zipitriaren artikula Wikipediakoa, eta horrek, klik bat eginda, ematen dizu informazio hau. Eta ja, erresago da kudeatzea, hortik, igualez, horri alde luze batetik, segun ze zein den gure helburu, ezta? Bueno. Aurrera. Baliabideak. Guk, ez itzaile bezala, baliabideak. Hartu, bideratu, aukeratu, eta hor, ikusten ari gara, gure esku dagoela, ardura handi bat. Eta da, zer erabiltzen dugu? Non daude emakumeak hor? Zein, zertan eta nola? Hasieran esaten genuela, ez da bakarrik hor dago presentzia, atzo ikusi gure honez, egotea bakarrik ez du berez dena konpontzen, da. Zer, nor, ageri da, non dago, zertan eta nola? Aurrez aurrekoan nik uste dut aztertu dugula dezente ezkidetzen horren inguruan, eta hor atzean duzen argazkia da aurten ezkidetzen eskuartzen Euskal Herriko Unibertsitateko ikastaro osagarrian, aurten dugu 8. edizioa, eta aste batez egoten gara kurrikulumaren inguruan. Eta gero ikaslek badu blog bat irikia, lehen komentatu duguna sareak ere josteko, orduan, zenbait gauza ateratzen ditugu blog horretara, eta ikasleak egiten dituzte astero beraien ekarpenak. Hau da, aurtengo ikasle batek egin duena, ez? Hartu zituen ikasleak, joan zen liburutegira, eta egin zuten. Aztertu zituzten liburu guztiak, eta emakumezkoek idatzitakoak, xutik utzi zituzten, eta gainerako guztiak etzan da jarri. Bueno, oso modu grafikoa erakusteko zer erabiltzen dugu, emakumeak non, zertan, eta nola. Bale. Hori ere digitalean egin dezakegu beste modu batez, baina aztertu, ze proposamen bidali dizkiot unitate honetan, edo ikasegoen honetan, zer jarri dute eskura? Non daude emakumeak? Ze emakume dire? Zertan, nola, eta emakumeak dira, gero, inklusiboa da, segi gainerako hoietara, ez? Bueno, garantitzua da, eta uzten dizugu hemen ere erabakiak hartzeko ezkidetzen eskuartzen ikastaroan proposatzen dugun bidea, da, baliabide bat, modu azkar batean. Ezkidetzailea da, aurrera, sustatu eta partekatu. Baina ezpada, horrengo galdera da. Erabili behar dut nahita nahi ez? Bai, erabili behar badu nahita nahi ez, mantendu, ezin bada moldatu tal kual, eta ikuspegi kritikoz aurkeztu ikaslei. Moldatu alba da? Moldatu. Genero ikuspegia txertatu eta aurkeztu ikaslei. Zorritu digitala komentatu dugula, aukera handia ematen digula, zerbait moldatu alba da, moldatzeko. Ezpada ezinbestekoa, orduan, utzi, alde batera utzi. Eta ordezkatu, ezkidetzaile den batekin. Eta ezpada ordezkatzekorik, sortu bat. Bueno, pixka bat, horrek laguntzen du baliabide bat aukeratzen duzunean, aztertzen, mantentzen, ordezkatzen edo moldatzen. Eta baliabideak aukeratzarekin batera, hortxe dugu kurrikulum berriak kompetentziak garatzeko eskatzen digun horretan, da etorriko zaigun aldaketa handi bat, eta da ebaluazioa. Ebaluazioa ezigarria izateko, ja ezin dugu bakarrik azken emaitza, azken azterketa, azken produktua, prozesua da begiratu behar duguna. Prozesuan, evidentziak bildu beharko ditugu,
Eta hor, teknologia digitalak laguntza handia emango digu ongi erabilizkero, eta hor hasiko gara poliki-poliki gure bidea egiten ere bai, ez? Evidentzia biltzen, evidentziak nolabait feedback edo atzera elikadura hori ematen, familiekin ere komentatzen. Bueno, hor iriki itzen ari da atzera elikadura digitalaren beharra. Bueno, hor, feedbackaren helburua, badakizu, zer da, hartzen duenak, jakin dezala, ze bide egin duen, zertan egin duen aurrera, edo zertan hobetu behar duen eskatzen den emaitza horretara iristeko, ez? Bueno, hor, atzera elikaduran, pues bueno, atzera elikatzea eta aurrera elikatzea, ez? Egin duzunaren gainean lortu duzuna, eta ze pauso eman da, hobetuko zenuken, etorkizun hurbil horretan bidea. Bueno, ez dakit astiri dugun entzuteko, baina pixka bat laburdu, igual ez gara luzatuko iristeko lasai eta tranquil gaur bukaerara, eh? Ordu ze audio utziko dizuet, Baleafunk, atzo aipatutako Fediversoko gune horretan, hor dago podcast hau, eta hor aipatzen du, atzera elikatze hori egiten dugunean, kontzientek egiten ez badugu, gainerako guztietan bezala, ari gara erreproduzitzen, ezkutuan zenbait bazterkeria agian. Ordan hori, alde batetik, konsientera ekarri behar dugula. Eta bestetik, ze kanal erabiltzen dugun ere garrantzitsua dela. Ez da gauza bera feedback ematea ikasle bati aurrez aurre denen aurrean, segun zer, beste momentu batean aukeratuta edo beste espazio batean. Digitalean ere gauza bera. Feedbacka eman dizaiko lan bati, idatziz, iruzkin eginez, edo gure ahotsa erabiliz eta audio bidez, edo bideo bat grabatuta, eta ikerketek adibidez, esaten dute, enbaitzetan ez dela nabari idatzizkoa audio edo bideo bidezko desberdintasunik, baino ikaslek bideo bidezkoarekin somatzen dutela alako hurbiltasun bat, bestekin somatzen ez dutena. Bueno, hori guztie hasi beharko dugu mai gainean jartzen, eta erabakiak hartzen, atzera elikadura horren inguruan. Epa. Proposatu nahi nizuen kronika hau egitea, utziko dugu minutu bat, ez dugu gehiago emango, da, pentsatzea, pixka bat, ze feedback mota erabiltzen duzun ikaslekin, aukeratzen dituzun momentuak, moduak, esaldiak, tonua propio, eremu digitalean egiten baduzu, eman dezagun, kalifikatzen edo ispilu egiten lan bati, nola egiten dugun hori, edo audioz, edo bideoz, parekidea da, eraginkorra da, sentitzen duzu, ze irakasleok feedback ematen ari gara, egunero eta minutero, nik uste dut. Hori da, gero, zer sentitzen dugu, balio duenik esaten dudana, esaten dio nire borondate honez, eta zer sentsazio dugu, eraginkorra da hori, iristen da. Minuto pare bat, horren inguruan, eta aurrera. Hale, aurrera egingo dugu. Feedback edo atzera elikatze hori da. Etengabe egiten duguna ikasleek ematen digutenaren aurrean, ez? Hau ondo doa, hau sakondu behar duzu, hau begira, esan dugu idazteko horrela eta hemen egin duzu erdia eta beste erdia, ez? Da, espero den bidearen inguruko ispilu ematea ikaslei. Aurrez aurrekoan edo digitalean iristen zaizkigunean bere lanak, bere ekarpenak edo bere galderak. Orduan horren inguruan hausnartzeko beharra izango dugu batez ere ebaluazioaren aldaketa handi horren aurrean. Atzera elikatzailea, osea, irakaslea eta ikasleen artean, guk esaten diogunean, pues egin behar duzu hobetzeko hau eta hau. Eta berak hartzen duen moduan eta kasu egiten duen edo ez, hor aipatzen dira hainbat traba egon daitezkeela. Horra gertzen da kurrikulum ezkutuarena, ez? Adibidez, ikerketa horrek esaten du, arraza eta genero dinamikek mesfidantza sor dezaketela iritzia ematen duenaren, irakaslearen, eta hartzen duenaren artean, ikaslearen artean, ez?
ikasleek ez badute errekonozitzen gure zintzotasuna edo gure emate horretan baliagarritasuna, gu gure borondatenez esango dio hobetzeko hau, baino ez dute hartuko. Vale? Orduan hor kontuan hartu beharko dugu zer gertatzen ari den eta hor estereotipoek badute eragin handia. Askotan esaten duguna. Ze garantitua den representazioa esaten genuen lehenbiziko saioan, ez? Baldi baduzu zure taldean talde minorizatu bateko ikasleak edo ikasle asko, guk ez badizkiegu eskaintzen hurbil sentitzen dituten ereduak, adibideak, ikusten dituzte urrun. Eta hor da mesfidantza hori. Eta guk esaten diogunean, ez du berdin hartuko. Bueno, pixka bat, logika horretatik. Beste oztopo bat, izaten da, batzutan, ez dutela bereisten, ja esaten duguna egia den edo ez. Esaten dugun esategatik edo ez. Askotan, esaten badugu, lan ona, zein ongi, asko disfrutatu du zure lanarekin. Ikerketak esaten dute, guk esaten dugula, animatzeko gogoz eta borondate honez, oso langile ikusi zaitut. Baino, entzuten denean, ja, baino, zer egin dut ongi, horrek ematen din niri pista gehiago, eta batzutan hor ikaslek somatzen dutela, ez dakite bereisten, ari da esaten ondo egin dudala animatzeko, edo esaten dit benetan horrela delako. Bueno, feedbacko emate horretan, eta emate horretan gainera, esaten da desberdin ematen zaiela neski eta mutilei. Ikerketek esaten dute, konturatu gabe, feedback sakonagoa eta kantitate gehiagokerekin ematen zaiela mutilei neskei baino. Eta nesken kasuan, askotan esaten dela, zein ongi koordinatu duzun zure lana, esan beharrean, zure lana hau izan da. Edo zenba lagundu duzun arazo hori konpontzen. Eta hori dira jarrerak, eta ez lana. Atzera elikaduraren helburua da, lana ere baloratzea, balioan jartzea, eta hori errekonozitzea. Bueno, ba, ikerketek esaten dute, ezkutuko kurrikulumak ematen gaituela desberdin atzera elikatzera batzuk eta besteak. Bueno, ba, hor badugu beste lan hildo interesgarri bat genero ikuspegitik egin dezakeguna ebaluazio hezitzaile bide horretan. Mikroa izi. Horren bai, bai. Barkat, hor gelditu dela, ez? Buruan hor run hori, ez? Ia nik zer egiten dudan, nola egiten dudan. Eta, bueno, garrantzitsua dela, ez? Gure buruari, ez? Begiratzea eta uhartzea, poliki-poliki prozesu horretan uhartzea, ez? Bueno, ba, orai arte ikusi ditugu, ez? Baliabideak nola kudeatu, ez? Aztertu eta erabakiak hartuko ditugulakoz. Ikusi dugu ere ebaluazioan atzera elikadura horrek ze garrantzia duen. Eta oraitik aurrera, ikusi behar dugu digitalean zer daukagun, ba hori, ez, probesteko gure referente eta gure kurrikuluma lantzeko, ez? Ez dakit ezagutzen duzuen, hemen duzuen pantailan duzuen emariak aplikazio hau Kalaka kooperatibak sortua, ez? Eta beraiek hemen emakumezko erreferenteak galdera jokoaren bidez ezagutzeko aplikazioa sortu dute, bai? Eta gainera sartzen zaretenean aplikazioa nola galdetzen dugu, ez? Ezagutzen aldituzu emakume referenteak? Zientzialariak, erizainak, margolariak, astronauta, matematikaria, medikua, bueno, ba, hori dena ezagutzeko modu, jolasaren bidezko modu entretenigarri bat duzu aplikazioa hau. Jolasteko eta aldi berean ere euskararen, ez, eguneroko erabilera areagotzeko, hori ere badakigu garrantzitsua dela, eta noski sensibilizaziorako modu ludiko, eroso eta arraza, ez? Eta ze interesgarria den gelan sartzen garenean minutu batean paratzea eta gelarekin batera, ez? Jolastea denak elkarrekin, ez? Egunean behin horrelako beste josteta hori egin bezala, ba badugu bat emariak, ez? Ikaslekin egiteko modukoa. Jokatzen alduzu egunero bat edo asteko egun batean egiten aldituzu aste guztikoak ere bai. Eta hilabetean behin ere batzen dut aukera den denak egiteko, bai? Ba, aplikazio interesgarri bat. Bertze aplikazio interesgarri bat, plataforma bat. AsmaZank, ez dakit ezagutzen duzuen. Seguro Kahoot erraten badut, hasiko zaretela, ba, ja, Kahoot ezagutzen dugu. Ba, bueno, pues beira, badago hemen AsmaZank plataforma, ez? Eta hor ere badituzue Kahooten estiloko olako lehiatzeko, ez? Jolasa, bai, bertako talde batek sortua,
hemengo ikuspegik lokaletik bideratua, ezta? Eta hemen momentuz egiten dena da sortua dagoen horren gainean aritu. Baina bera hemen baduzu bertze baliabide bat ikasleekin aritzeko eta euskaraz baita ere eta referenteak ere landuz. Eta orain aurkeztuko dizuet Eskolae. Akaso ezagutuko duzu Eskolae zer den? Ba, gizue Nafarroan aritzen naizela ni lanean. Eta biek make eta biek gara Nafarrak zalamake, baina makeari da erkidegoan eta ni Nafarroan bai. Eta bueno, Eskolae ezagutzen baduzu, entzun baduzu segurezki noizbait, bada behezkidetza aurrera ematen duen programa, bai, Nafarro guztien, ja, lehen hezkuntzan ikastetxe guztietan ja ezarrita dago, eta bigarren hezkuntzan ari da, poliki-poliki, bueno, ez, derrigorrezkoetan, gero egingo dute batxilergoa, baina, bueno, bidean doala, bale? Eta bertze proiektuen artean, badago, lehen, gauzatu dute pasaren urtean, gauzatu zuten, agenda egitea, bai, eskolako agenda, lehen hezkuntzarako bat eta bigarren hezkuntzarako bat garatu zuten ikastetxeekin kolaboratzen. Hasiera batean, jendeak uste zuen hori inprimitzeko zela eta ikastetxe bakoitzari bere agenda emateko, eta etzen hori izan asmoa, eta hori da, horregatik ekarri dugu gaur saio honetara, ez zeren digitalki zabaltzen ari den agenda bada. Garbi zegoen, nahi genuen atzela, ikastetxe bakoitzari aukera eman, erabili, ez erabili, eta batez ere personalizatzeko aukera eman. Eta hor digitalak ematen dugu bidea horretarako, bai? Zeren agenda osoa diseinatzeaz gainera, irudi banko bat ere jarri da ikastetxe guztioien esku. Hau da, aukeratzen aldute, zein irudi agenda hauetatik, gustatzen zaie portada bakarrik, edo gustatzen zaie barrenean dagoen referente bat, edo efemeri bat, hartzen aldute, justu atal hori hartzen aldute, beren agendetara, bai, personalizateko beraien agendak. Erakutsiko dizuet hori, ez? Bigarren hezkuntzakoan, adibidez, landu direnak, dira, alde batetik irakurgaiak, bai, ikusten dituzue bertakoak eta bertakoak ez direnak ere, baina hori partatu izkizueten bengoak, bai. Badira baita ere efemeride esanguratsuak, bai, eta hor ikusten duzue badire hainbertegunetan, badago egutegi osoan eta bai dire baita ere egunez egune agertzen direnak, bale. Zer gehiago badago aukera ikusteko. Hortaz gainera badira ere jarduerak. Hau da, irakasleendako agenda hori da, azkenean, erreferentziaz betetako agenda bat, bai. Baina liburua gomendatzez gainera, efemeritea jartzen gainera, badira jarduerak prestatuak ikasleekin egiteko. Eta hori irakasleek erraten ziguten, jartzen ari direla bere monitoretan gelan pandaietan, eta ja badutela ja jarduera prestatua ikasleekin egiteko. Bale, orduan, badira hiliko hori buruzkoak, ikusten duzu, edo heterosexualak ez dira armarik ateratzen, hori oraindik ez dut egin ze, ekainan egin dute, estatua dago ekainerako, edo adidatuei, edo Google-erik feministena, oda, ikusten duzu, baditu hilabete bakotxak, baitu bere jarduerak ere prestatuak, ja, referenteak lantzeko. Zer gehiago aurkitzen alda agenda hauetan, ikusten duzunez, badira, hainbat datu interesgarri eta referente interesgarri. Gero badira, hilabetero, badira erreferenteak, ez? Hau da, erreferentea baina goiago da, persona garrantzitsuak ari direnak, ez? Beraien bidearekin berdintasuna sustatzen, ez? Guxo Alberdi adibidez, edo Maitane Alonso, bai, asmagatitzuna niola, eta gero saio Altaiza, edo badugu eraikiz ere, badira individuala, baina badira kolektiboak ere, bai, eraikiz hor dago, Andraiz ere gertuko da, bueno, badira personalak eta kolektiboa. Hola norbaitek ikasleren batek, noizbait ere nahiko balu, berak ere, ekintza bidez hasi mugitzen, hau da, ekintza hiletza garatu nahiko balu, badu aukera hurbiltzeko kolektiboietara ere, bai. Gero badira ere mikrobiografia deitzen direnak, eta dire inspiratzeko biografia deitzen dugunak, eta horiek asteburuetako horietan jarrita daude, Odeola Beltran, Dora Salazar, edo Maialen Txorraut, edo Andraiz erranduguna, edo Irupi Larroxa, bueno, badira inbertain bat. Gero badira ere aipuak, edo gogoetak, eta zenbait jende ahonditze emakumeenak, eta gizonezkoenak ere badira, ez, hor dituze batzuk, onintzain baitarena, urteak eman dituen gorputza zinezko neurrietara egukitu nahian, eta amore eman nuenean konturatu nintzen libragoan ezela, ez? Horako aipuak badira, zenbait jendeanak, eta baita ere baditugu filmak, filmaren gomendioak, ez? Kusi ditugun bezala irakurteetak, irakurgaiak ere badire filmak. Hau da, irakasleak badautela ja lan handi bat egina, eta ez dute denbora handiz pasatu behar bilatzen zen badute hemen. Eta lehen hezkuntzan,
xumeagoa da, zeren erabaki zuten ikastetxeak eta parte hartu zuten ikastetxeak erabaki zuten lehen hezkuntzako ikasleekin landu nahi zituztela oso garbi zuten zer lan nahi zuten, eta zirela. Alde batetik agendan agertzen dira holako ba eskolaiko zen diren ikaskuntza helburuak edo jostailu eta katalogo horiek sexistak, ez, dekalogoak jostailuak erosteko. Zeren gogoratu lehen hezkuntzan maiz agenda hori familiak ikusten duela, ez bigarren hezkuntzan bezala, ez? Lehen hezkuntzan familiak ere irakurtzen duen diz agenda. Orduan, bueno, horren bidez transmititu nahi ziren, ba hori, 6-7 urtekin zer liburu irakurtzen aldute, 8-9ekin zer ikasten dugu hemen hezkidetzaren inguruan, ez? Ze katalogo, ze dekalogo, ez, pixka bat hori jolas eta jostailu sexisten inguruan. Erosterakoan ze kontuan hartu, bueno, holako informazioare jarri nahi zuten. Bertalde batetik, argi zuten, jarri behar zituztela, jorratzen zituzten dantzak eta jolasak eta kantuak. Baina beti ere, karo, bedarroko moreak jantzi eta gero, ez? Ulertzen, orduan horretarako nahi zituzten hauek jarri, zepatioan lantzen dituzte, eta gero etxera joten direnean ere jola, kanta horiek egiteko beraiek ikasi zituzten bezala. Zeren bertzela bakizu etxean bilatzen dute, eta igual jartzen dute bertze versione bat ez eguna interesatzen, ez? Kantuak eta gero efemerideak, bai, efemerideak ere, bai, intxanguratsua direnak. Ze horrek ematen zien aukera, ba, egun horietan lantzeko, solasteko eta ikertzeko efemeridoien inguruan. Eta hori zen erabaki zutena. Eta lan handia egin da, bi agendetan, bai, bigarren hezkuntzan, ba, gazten estiloko agenda bat egiten, ez, hola, bokadillo hoiekin eta letra mota, kolorea, eta lehen hezkuntzan, fijatu bazarete, irudiak oso ez, oso argia dira, eta da, personai berberak agertzen dira agendan zehar, ez? Eta lan handi egintzen diseinoan, Liban Agoin izan zen, kasu honetan, eta berak proposatu zigun hori, ez? Irudi hauek non, osea, berak saiestu zituen estereotipoak, berak erraten zigun, argi eta garbi hemen ez duen da identifikatzea nor den nor, eta ikaragarria zen, zeren, pasatu genituenean bakizu ez, nor ikusten duzu hemen, eta batek ikusten zuen irudi berberean, batek ikusten zuen osaba bat, beste batek adineko andre bat, beste batek ikusten zuen ama edo aita, hau da, eta zen irudi berbera, baino bakotxak ikusten zuen beria, eta hori zen lortu nahi genuena, hau da, ez zuzenean dene gauza bere ikustea, bale? Hortan garrantzia handia mantzitzen hori. Hortan pentsa, guzti hau, digitalean dago, oraindik ez eskura, zeren webunean agertuko da, bere erratu zuten kurso bukatu baino lehen, ja webunean eskura jarriko dutela, baina bueno, guri utzi digute zuen eskuparatzen momentuz, baina irudi banko hori, digital hori, egonen da eskura webunean gitaratzen dutenean, eta espero dute kurso honetan hori egitea. Bale, beraz, digitalaren garrantzia. Eskura jartzen dizkigula, baliabide unit, beste modu batean, igual, gure eskutik kanpo gongo liratekenak, eta ez ditugunak moldatzen, ale, zerran duguna kritikoki aztertu, baina igual, ordezkatzen alba ditugu, ba, ordezkatu. Eta non atera irun nondik atera? Ba, bueno, izanen duzu hor, eskura laizter, ez, banku, idu judi banku ezkidetzaile bat, bale? Aurrera segituz, bertze ekimen bat, bai, Iametzak Euskal Herriko 50 emakume esanguretsu baino gehiagoren, ekarpena jaso ditu. Eta ez hori bakarrik. Gainera, ematen digu aukera, guri ere ekarpenak partekatzeko haiekin, bai, orduan, baldetzen dizute, zure inguruan webunean egotean merezi duen emakumeren bat ezagutzen baduzu, hementxe duzu bere bizipenak jasotzeko tartea. Bai, eta emakumeen bizimodu eta bizipenez gainera, zer gehiago egiten dute, egun dagokien tokian eskuratzeko kale izendegiak adibidez karriken izenak eta plakak eskuratzeko laguntza ematen dute. Bale, ordena da bertze ekimen garrantzitsu bat, ez? Emakumeak non daude gure toki, gure herrietan, gure plazetan eta hori, zuek ere animatzen bazarete ikaslean gai hau lantzen, ikasleekin ikertu ea zuen inguru hurbilan ze emakume dagoen garrantzia duena edo merezi duena horregotea, ba hor baduzu ere parte hartzeko aukera ederra. Beraz, ikusten duzu, baditugule digitalien ere aukera interesgarriak. Ba, eta hor, ekarri ditugu, ba, berdez, igual, ez direnak hain dezagunak, ematen dutenak, aratagoko begirada bat, ez? Baliabideak badira gero eta gehiago, webunea gero eta gehiago. Hau badute, ba, nolabait egiten dugunari ikuspegi eraldatzaileago bat emateko, ez? Zuzenean, beste modu batez hasteko. Eta ukitzen ditu, gainera, bertatik hasita, dimentsio lokal global horretan, behar dugun guztia. Ez pixka bat, horregatik ekarri ditugu hauek, ona. Lehen komentatu duguna, ez? Kurrikulunak, jakintzak,
bideak jartzen ditugu martxan, zerbait ikasteko garatzeko kompetentzia bat, gero eszenatoki desberdinetan aplikatzeko. Eta hor erabakiak hartu behar ditugu. Eta lehen komentatu duguna, lehenbiziko hausnarketa da zer da ezagutza guretzat, ez? Segun horrendako gure herriko emakume bat plaza batean protagonista bihurtzea, igual ez da merezimendua handikoa. Segun honentzat bai. Eta hor ja hasten gara ezagutzaren kontzeptualizazioan ditugun balio, balore eta ikasi ditugunak ere zalantzan jartzen, ez? Bueno, bukatu nahi honen pixka bat atalau honekin. Emaginek ezagutzaren matazak Lixiperen barneko argitalpenean sarean dago eskuragarri proposatzen du, ez? Zientziaren eta hor jakintzak ezagutza zientzia, ez? Ta gure profesional bezalako egiten ditugun prozesu pedagogikoietan zientziaren neutraltasuna eta objektibotasuna falazia dira. Zientziak oinarri izan duen eta oraindik ere ikerketa askoren atzean dagoen izaera sexista ezkutatzeko iruzurrak. Ustezko neutraltasun eta objektibotasun horri aurre egiteko ezagutza kokatuen eta partzialen epistemologia egin dugu geure. Eta hor bai dela, feminismotik etorri den proposamen iraultzaile bat, ezagutzei behire. Eta ezagutzei behire guk ere ziber ezagutzei begira ere bai, ez? Azken finean hor atzean dago Donna Haraway egin zuen proposamena. Eta esaten zuen, ezagutza ez da hutsean garatzen, ezagutza egiten da testu inguru batean. Eta gutxienekoa da, edo bidezkoa da, hori esplizitatzea, adieraztea. Ni ikertzen ari naiz kontestu honetatik. Ni naizenetik, nire kontestu historikotik eta hortik egiten ari naiz. Ez kokatua horregatik esaten du berak. Ezagutza kokatua. Momentu honetan, eta ni naizen hori. Horrek ematen digu aukera gehiago ezagutza ez baztertzaile bat garatzeko, ez? Berak esaten du partzialtasun inklusiboa izan daitekeela ezagutza razionala lortzeko bide bat. Ez unibertsaltasuna bilatzen duen zientzia ustezko objektibo edo neutral hori, ez? Kokatua horregatik, ez? Eta aldaketa handia da. Konexioak eta loturak egiten dituenak. Eta ez du izan behar sekuentzia kronologiko bat nahi, ez edo logikoa edo dena kontrolatua. Objektibotasuna gorpuztutako, eta hori da material, gorputza, bizitza, gorpuztatuko arrazionaltasun kokatutik egin dezakegu. Ez abstraktutik. Eh? Eta kualitatiboak badu balio handia. Ez bakarrik kuantitatiboak. Bueno, ba hor mugitzen dira bi eredu, eta hor gu ere ari gara erabakitzen, segun ze jakintza, segun ze ezagutza, segun ze bide, ikerketa bide, edo ze legitimazio akademiko eramaten dugun gure ikasleen eskura, ez? Bueno, hor ere, badugu zerrekin eta are gehiago orain datorren kurrikulum berri honekin. Hasieran ere komentatu genuen ikastaro hau, hartu dugun hausnartzeko tarte hau, aprobetxagarria izan daitekela, ikastetxe guztietan egiten ari den estrategia digitalaren definizio prozesu horri, ez? Azkenean esan dugu, zenbat eta gehiago zubia josi, kolektiboagoa izan, emaitza aberatsagoa izango da. Eta proiektu digitalean, agertzen da evaluazioa, agertzen da ikasleen alduntzea, agertzen da gure jakintza teknopedagogikoki erabiltzen ikastea, agertzen da elkarbizitza eta gatazken eraldatze hori, komunikatzea, lankidetzan aritzea, eduki horiek guztiak agertzen dira ikasleek garatu beharreko irtera profilean. Proiektu digitalak definituko ditu datozen urtetarako helburuak, ekintzak eta aukera da oraintxe hor ere eragiteko. Bestelako digitalizazio bide batzuk proposatzeko. Eta komentatu genuen hezkuntza komunitate bakoitzak baduela bere realitatea, bere momentua eta horregatik gure eskaera beti da. Zure ikastetxean edo zure inguru hurbilan zein da premiazkoa? Gaur egonda Fernando Trujillo Gasteizen beatarrentzat formazio ematen, streaming bidez eman duten, ni momentu batean konektatu naiz, 5 minutu da, 10 minutu ez nuen besterik, eta justu harrapatu du momentu horretan esaten zuen, ikastetxe bakoitza mundu bat da, eta ez dago rezeta magikorik.
Eta norbaitek esaten badu, badela receta magikoa, kasuman. Ez? Eta orduan, bakoitzak erabaki behar du bere bidean ze momentutan zer behar duen. Pues, estrategia digital horretan, orain, definituko dira datozen bi hiru lau urtetarako, digitalean landuko diren alderdiak. Bueno, hor bada bide bat. Eta helburu hoien artean, beti badakizu helburuak proiektu guztietan da, izan behar dute zehatzak, izan behar dute neurgarriak, izan behar dute esanguratsua, lorgarriak, bestela da utopia. Azken lerro horrek badu garrantzia handia. Ja, smart horri egiten zaio ese ba, soziala. Eta hor ere ezkidetza badu zer esan handia. Ordan momentu ezin hobea dugu hortik ere egiteko. Zergatik, ezkidetzak, gizarte zientzia bezala, feminismotatik, edanda, beste gizarte zientziatako arlo batzuekin sinergia bilduz, ekarpen handiak egin aldizkiolako digitalizazioaren bide horri. Eta hori komentatu gunean hasieran zela gure abia puntutuko horren markoa, ez? Humanitate digitalak, bi norabide, digitalak laguntzen digu izugarri, balio erantzia ematen egiten ditugun prozesu pedagogikoei. Ados, baino, gizarte zientziek humanitatek sekulako ekarpena egin aldiote ere bai digitalizazioari. Orduan, hor badugu aukera bat eragiteko. Eta beti gogoratuz, gure ziberrezkidetza jardun hori nondi datorren, bereziki ziberfeminismotik. Emaginek ere bere proposamenean ezagutzaren matazak, aipatzen du zubien garrantzia, ez? Eta esaten du, jakintza alorren arteko zubiak ezinbestekoa dira, eta beste genero ikuspegia zehar lerro gisa gara dadin. Azken batean, gizarte zientzietako zein humanitateko ekarpenek ikusgarri egiten dituzte zientzia guztietan jokoan dauden gorputzak, subjektuak, gorputzareak eta subjektuzareak. Honen inguruan aritu gara etengabe. Eta hor, aurrez aurre, eta digitalean ere bai. Hasi ginen ere bai, ikusten ari zarete, bukatuko dugu hasi ginen bezala, esaten genuen, aro aldaketa batean gaude, aro post-digitalean gaude. Eta esaten genuen post-digitala, ez digitala gainditu dugulako. Baizik eta barneratu dugu hainbeste, konturatzen ez garela zenbatetan eragiten ari den digital hori, ez? Esaten genuen, ja, gaur egun, nabariagoa da digitalaren falta, digitalaren presentzia baino. Eta komentatu izan dugu ere bai, ez? Momentu batean, adierazgarriagoa da orain, nerabe bat, ez dagoena WhatsApp talde batean edo sare sozial batean, egotea baino. Momentu horretan gaude. Edo are gehiago, behira, hau ja da anekdota gisa. Pasaden asteko Martxoak 8ko manifan, badakizu, beti izaten dira lanak egiteko, niri egokitu zitzaidan txapak eta pegatinak saltzea. Que, por cierto, ikusi unen zutariko bat, ez dakit hor zauden, eta, ni ikastaroko naiz, ze ilusioa. Bueno, hau gauza zen, etorri zen, neska gazte bat, esan ez, zen bada, tani, borondatea. Bueno, borondatea ulertzeko gero eta gazteago, gero eta arazo gehiago, hori da beste irakurketa, hori beste egun baterako. Baina, eta esan egin, borondatea nahi duzuna, tarren zidan, ordain dut izazeko bizumekin, karo, hor gelitu nintzen, eta esan egin, pos hori burutik pasatu ere etzitzaidan niri, pegatina bat borondatea, eta nahi zuen bizumekin ordain du. Bueno, hor gaude. Aro post-digitalean, ez digitala gainditu dugulako, baizik eta hor dugulako zeharkatuta gorpuztuta bazter guzietan. Eta ikasleek mundu hori biziko dute. Eta ikasleak mundu horretarako prestatzeko, aipatu duguna ez, bide luzeko eziketa prozeso digital bat eskintzeko aukera dugu. Kontzientea, eta begirada kritiko, eta parekidea, eta inklusioa sustatuz. Eta gure proposamena borobiltzeko eta hor usteko, ekarri dizugu Bell Hooksen aipu bat, justo hil baino denbora gutxi lehenago argitaratu zen liburu batekoa, ez? Berak esaten du, mundu akademikoa ez da paradisua. Ikaskuntza, hala ere, leku bat da non paradisua sor daitekeen. Dituen mugak guztiak dituela, ikasgelak segitzen du aukera agertoki bat izatekin. Aukera ere horretan,
askatasunaren alde lan egiteko aukera dugu. Guri ere, guri eta gure lankidei errealitateari aurre egin ahal izateko adimena eta bihotza zabaltzeko exigitzeko aukera. Kolektiboki mugak nola gainditu eta urratu imaginatzen dugun bitartean, pentsatzen dugun bitartean. Hori da hezkuntza askatasun praktika gisa, ez? Bueno, uste dugu horrek biltzen gaituela haunitz, bakotxa dagoen lekuti, bakotxa dagoen sensibilitatetik, eta hor ibili gara hasi eta bukatu egin dugu modu berean gure zurrunbil hori, ez? Bueno, pues poliki-poliki bagoaz aurrera ez dala. Bueno, a ber gaur nola gauden, eh? Lasai-lasai ari gara. Espero dugu zukeren abaritzea lasaitasun hori, bale? Eta orain zer? Ailegatu gara momentu honetara, ez? Zuen txanda da. Zeren bakoitzak zuen prozesu egin duzu, ez? Ikastaro honetan ere zuen bidea jarraitu duzu. Zuen kronika personalean joan zarete apuntatzen, bakotxai zuen buruan, ez? Burrun-burrun gerritu zaizkitzen horiek edo atentzio ditu dizkizueten horiek. Eta saio-saio, ba, diagnosia egin duzu, poliki-poliki, bai. Baina orain, diagnosi hori ja baduzuenez egina, orain tokatzen den urrengo pausua da erabakiak hartzea eta planifikazioa osatzea random bezala hasieran Jolandak, bai. Orduan gure proposamena, lan horri heltzeko proposamena hemendik hasten da, ez? Lehenbiziko pentsatu bakotxak, ez? Zuen buruari galdetu jozue, ezkontzatik nondik eraginen dut. Hau da, irakasle bezala edo ezkidetza batzorde, edo akaso biak, ez, irakasle eta ezkidetza batzorde bezala, edo plan digitalari, edo, bueno, akaso garbi duzu ebertzeren bat, bai? Hori da lehenbiziko gomendioa. Bigarren gomendioa da, berrikusi, zeren baduzu ikastaroan zehar, tartetxo hietan hartu baduzu zuen demoratxoa, ba, kronika plasto hietan joan zeretea apuntatzen, ez, hain bat gau, zeman dizuguna galdetzeko, ba, ez dakit, sorpresa izan da, edo lankidei kontatzeko, edo harritu nau, edo enekien, bueno, paratu dizkizugu, hainbat aukera, ez, kronika hietan. Eta hortaz gainera ere, badakizue saio bakotxak bazituela, eta gogoratu ditu hasieran Jolandak, ez, bazituela bere galderak, ez. Horren, bi hiru lerrotan ere erantzun beharreko galdera batzuk izan dituzue. Beraz, guzti horri begirada bat botatzen baduzue, ba, bueno, ba, urrego pausua zein izanen da, ba, hemen ikusten duzuen hau. Ziberezkidetzarako premiazko zuek bildu duzuen guzti horren artean, ba, aukeratu sei eta zerrendatu. Bai, badituzue gutxi gora bera sei bat edo. Eta gero zer egingo duzue? Ba, sei horietaik, erranen duzue sei horiei begiratu, eta erranen duzue, bueno, ba, guztia botaik, ezin ditut denak landu, nahiz eta oso interesgarriak izanen diren, seguro, eta gogoa izanen duzue, seguro. Baina, bueno, badakizu ez, gure amatxik iztala makia, beti erraten zuen, nola egiten duzu Maria, eta bera bat zituen boste malaba, bueno, badakizu ez, olako familia hundiak, eta nola egiten zuen? Erraten zuen beti, banaka, banaka, pausoka, pausoka. Hau da, ez hartu gaiak onditasunean, baizik eta poliki-poliki, bai. Pausu bat eman eta soluzioan, ban, beste pausu bat. Ba, hemen igual, badituzu zerrendarretan sei, aski interesgarriak, baina lehen etxiko dituzuen bi. Eta hori ez, eta zergatik bi horiek eta ez bertzea, ba, segura eskizun ingururbilean premiazkoena direlako, bai. Eta hor duzuea planifikazioa, bi horien planifikazio egiteko momentua, bale? Nik uste dut hori dela orain zuen lana, nahi baduzue hori egin, eta gero behar balin baduzue denbora pixka bat hartu, baituzue bost ordu horiek lan hori aurrera eramateko. Eta gure aldetik ja, azken, ez da, azken saioaren azken atalera goaz, talamate, referenteak eta ekintzaileak. Gaur ere, hemen ditu. Bai, bai. Eta gaurkoan, badakizue saio bakotxean begiratzen ditugula ertz desberdin batetik, atakoa adibidezen personala politikoa da, eta ipatzekin dituen hori, beste batzutan ziren zebir feminizma. Bueno, hemen, erreferenteak bereziki guretzat, ez? Esan dugu, guk bidean, ez dugu astiri denetarako, baino bagara sarean leku desberdinetan gaudenak. Batzuk ikertzen, beste batzuk datuak irakurtzen, beste batzuk digitalean mezuak bidaltzen. Bueno, gaur aurkeztuko ditugun hauek dira, gu ez hitzaileok edo momentu batean familientzat edo helduontzat zer daukagun hurbil, eta da zerrenda txiki bat, elikatzeko edo hortik edateko gero guk klasera eramaten duguna
beste begirada batetik eraman ahal izateko. Trujillo gaur komentatzen zuen, estrategiarik handienetako bat dela berdinen artean lankidetza, ikerketa guztiak esaten zuena, eta hori hitz egiten ari zirenez ikastetxean berrikuntza prozesuei bidez, esaten zuen. Ja ez da horren beste adituak esaten duen horrendik ez, hurbilekoak, alik eta hurbilekoenak konpartitzen dugulako realidadea, ez? Eta gero, datuak, ikerketak, oik ere bai laguntzen digute, baina hori kombinatu behar da, nahi eta nahi ez, lankidetza edo berdinen arteko sari horiekin. Eta gero esaten zuen, realitate komplexuei erantzun komplexuak. Hori ere da beste klabe bat. Orduan, hemen dira aditu desberdinak, baina segurazki batek eta ezbestek tentzek ez dute erantzungo momentu batean guk badugun behar bati. Eta hor da berriz ere, estutxaren metafora hori ez. Nik baldin badute realitate bat nire ikasgelan. Eta komplejoa da, erantzun komplejo bat beharko dut. Eta edan beharko dut, alde batetik, bestetik, itorriak galdetu, laguntza eskatu, prestakuntza, eta horri erantzun. Bueno, gure referenteak ekintzaileak hor kokatzen dira. Estutxe hori betetzeko, ongi salkatzeko gero zuek bakotxa zuen interesen arabera, konpartitzeko beste batzuk ere biltzeko, eta behar denean hor prest edukitzeko. Pues hau da gure erreferenteen ekintzaileen azken atala. Erreferentziazko bat, eta ez galtzeko modukoa, Lokatza podcasta. Ainara Lasa, Magoia Urrutxa, Idurri Eskizabel eta Lore Agirrek egindakoa. Ez dira kapitulo asko, baino kapitulo bakoitza bere baitan, ez galtzeko modukoa gure hausnarketa feminista hori barneratzeko. Entzungo dugu pixka bat. Lokatza podcasta. Pentsamendu feminista. Esaten genuena ez? Protagonismoa bihurtu bizipenetik, kualitatibotik, eta hortik tira historiara. Historiara eta nahi duzuen eraino iristeko moduko baliabideak. Bueno, hori bat. Berria FM podcasta sortu zen Euskal Herriko azken jardunaldi feministen inguruan, Durangon egin ziren jardunaldien inguruan, eta orain arte onda Maider Galardi eramaten proiektua, orain, martxoa 8, aurtengo martxoa 8ren bueltan, etapa berri bat eta bi aurkezle berri horiekin, ez? Baita ere, gai desberdinen inguruan, baino tire eginez bai feminismotik, teoriatik, bizipenetatik eta praktikatik. Eta gero, haunitzetan badira, klaun edo umore ikuspegitik, gaia berrirakurriz bi minutu, iru minututan. Ordan, registro desberdinak eta gai hurbilak eraman alditugunak elara, edo Google horretan jantzi, proposamenak egiteko. Beste bat, noren ezagutza, edo whose knowledge, ez? Taldea baino dira, mundu mailako aktivista feminista denetarik, elkartzen dira hemen, pixka bat, komunitate baztertuen, hori dira, munduko komunitate gehiena, dira baztertua, ze badakitze globalizazioak eredu, ez, estu bat proposatzen duela. Ba, komunitate baztertuen ezagutza interneten zentratzeko kanpaina global bat, mundu mailakoa. Asko lan egiten dute Wikipedian, asko lan egiten dute ezagutza biltze horrekin. Ze horrei arte ez du komentatu, baina Wikipedian dagoen guztia teorian erreferentziatuta dago balio edo nolabait informazio hori validatzen duen beste iturri batera. Eta orduan, zer gertatzen da? Historian zehar asko gehiago dokumentatu dela gizonek egindakoa, eta gainera munduko ikuspegi endozentriko horretan munduko zenbait lekutako gizonek egindakoa. Eta orduan, orain, joaten gara, komunitate baztertuen edo emakumeen jakintzak hor sartzera, eta behar dugu dokumentatu lehenengo, ze bestela hor dauden liburuzainek Wikipedian, esaten dute, zuk esan duzu hau, baina ez duzu frogarik adierazteko informazio hori zuzena dela. Hori da Wikipediak duen modu bat bereisteko iritzia eta
informazioa, ez? Enziklopedikoa da, behar du nolabait justifikatu, hau liburu honetan argitaratu da, hau egunkari honek argitaratu du, ikerketa honek validatzen du. Bueno, ba, knowledge-ek hor jartzen du, ez? Esaten du, ezagutza interneten erakusteko prozesuak sustatzen ditu. Eta hor duze egin duen txosten batean, nola esaten duen, ez? Atzo komentatu egunen. 8.000.000 persona, 7.000.000 hizkuntza eta dialekto, hizkuntzen 1.7% horiek baituzte argitalpenak. Munduaren ezagutzaren zati hori baino txikiago bat digitalean. Eta zati bat are txikiagoa eskuragarri interneten. Ze gauza asko ez daude libre, ez daude eskuragarri. Bueno, bo, talde honek hor jartzen du. Gaur da ezagutza kurrikuluma hortik, bueno, ba hor lan interesgarria egiten ari dira mundu mailan. Ikusten duzu galeria horretan leku guztietako emakumea daudela, ez? Ba bai, eta horrekin ere mito hori, ez? Wikipedian edozeinek idazten duela eta ez dagoela inorako kontrolik eta badela informazio falso handiz, ez? Solastu izan dugula desinformazioaz eta informazio okerra, ez? Ez, Wikipedia baditu bere mekanismoak eta baditu bere manerak, ez? Hor hartzen den informazio guzti hori validatzeko. Erreferente gehiago, hasiko naiz erditik, ezagutuko duzue, pandemian bastante agertu zen, oso ezaguna egin zen, ezta? Ana Galarraga iestaran, bera kazetaria da, eta badu podcast bat orain izena duena uin ultramoreak, ez? Eta hor entretenimendua, umorea eta espiritu kritikoa uztartzen ditu, bai? Beren historiak kontatzeko. Eta, bueno, hemen ikusiko duzu orain elkarrezketa bat egin zuten bi bazu programan, eta, bueno, oso hasiera polita du, ikusiko duzu. Argi garria, guretako. Bueno, ikusten duzu, ez? Argi eta garbi erran duena, ez? Jakintza denen eskura jarri, aipatu du. Aipatu du ere gure hizkuntzan egitearena eta gero noski genero arrakala, ez? Bistaratu egin behar dela, beraz, bueno, pues gure erreferente Maite hoietako bat dugu hau, bai? Gero eskuinean, aztion norbaitek paratu du txatean, helbide hau edo referente hau, horregatik ez diogu duz erran, zeren guk ere bagenuen paratua gure zerrendan, beraz, eskerrik asko jartzegatik. Marta Matxo ezagutuko duzu, seguraski ez, eta bera unibertsitateko irakaslea da, eta, bueno, pues, bakizue, bere ari badutela mujeres, konzientzia, eta horrez, egiten du hitzaren josteta hori ez, konzientzia, bueno, pollita da izena. Eta, bueno, beraien lantzen dutena da, ez, zientzian eta teknologian emakumeek historikoki egin dutena, ezkutuan gelditu dena, eta egiten dutena gaur egun ere bai, ez? Eta, bueno, horre ere badugu beste referentzia garrantzitsu bat, ez? Sekuleko lan egiten ari dira horrere, eta orduan, bueno, noizbait ere, ez, gure ikaslea bilatu nahi baditugu informazio bila, ba, hor dugu beste gune garrantzitsu bat. Eta ezkerrera joan, ez, orekoan, hor duzu Lorena Fernandez Álvarez, eta baiak badu, bera informatikaria da, eta, bueno, kolaboratzen duen baien dekin, unibertsitatean ere irakaslea da, baino badu blog bat, el blog de Loretaur, eta hor, berak erraten du dela bere kajon desastrea deitzen dio bere blogari, ez pixka bat, hor erraten duena da bere pentsamentuak agertzeko tokia dela, baina hori, kajon desastre, ez dagoela ordenik eta ez dagoela inolako antolaketa dik pensatua, ez? Eta horra gertzen diren sarrerak, ba, badira, hainbat gaietan, betire kontuan hartuz informatikaria dela, bos, inteligentzia artifizialaren inguruan, edo aurpegien errekonezimenduari buruzkoa, edo Spotify-ekin ere, baditu bere artikuluak, edo algoritmoi buruz, bai, horre ere badago, bertze ikuspegi bat, ez? Bertze ikusteko modu bat, ez dela hain berez itxura hain zientifikoa, baina, bueno, berak ematen ditu, bere argudioak eta bere pentsatzeko manerak eta bere jakinduria aplikatzen du blog horretan. Horre baduzu bertze erreferente interesgarria. Aurrera eginen dugu, eta hemen, karri dizkizuegu bi erreferente desberdin, bertze registro batean aritzen direnak, eta, bueno, desberdinak, baina baliogarria baita ere, ezta?
ezkerrean duzue Irantzu Varela, kazetari feminista, bai. Segur eski ezagutuko duzue, ez, el tornillo orako egiten dituen bideo horiek, ez, gainera estetika berezi bat eta solasteko modu berezi horrekin, ez. Eta aparte ere bera bada Faktoria Lilaren sortzaileetako bat, koordinatzailea eta bueno, bera gor formazioa ematen du, bai. Bueno, ba, hemen eskatu zitzaion elkarrizketa honetan, bueno, luzea da, baina ni paratuko dizuet puskatxo bat zentzuteko, bale? A ber, ikusten dudan, hoita magortza. Hortzen. Bueno, ikusten duzu, ez? Berak aipatzen dituen hainbat, ez? Gai, guk ere jorratu ditugula gure saio guzti hauen artean, eta hien artean, bueno, berak egiten du hori, ez? Analisi bat, sare sozialen erabileran, ez? Eta bueno, hasieran ez dugu jarri, baina hori erraten du, ez? Satanizatzen ari garela, erraten dela, txarra dela, eta, bueno, berak ikusten duela beste alde guzti hori, ez? Gero, aipatu izan dugu aurretik eta referentetan agertu izan da Estel Linares ikerlaria, ez? Berak gizarte zitzailea eta gizarte langilea da, ez? Eta egin zuen bere tesia, gazte eta matxismoaren ziberra aztertzen, ez? Eta, bueno, hemen ekarri dizuegu ere, beste puska interesgarri bat, ja, lortzen dudan. Isi? Bai. Hasieran dugu nik uste dut, eh? Norbaitek erran du txatean, abesti entzuten du, nik ere bai, así que... Ah, abesti. Non bai jarri duzu, baino... Ah, pues ez dut entzute, ez da, ba, bueno, pues nik ez dut abestirik, nik badut ez dizu lasten, baino ez badago, entzuten duzu abestia, norbaitek gehiago entzuten du abestia. Eta guk jarri dugu abesti hori, ez nik ez zuten zuten, mak ez zuten zuten duzu abestia. Ja, bai, horreia ezken duzu, baina bai, ikusten denek abestiarekin geltu gara. Bai, bueno, pues ez dakit nondik agertu den, zeren nik ez dut abestirik paratua hemen. Hasierako izango zen, zuk nomai jarri duzu ez dakizan minututan, baina guritzeko... Hasieratik, ez, automatikoki hasieratik. Eta badago rato luze bat, dagona musika, eta gero aurrean nik paratu duen. Bueno, babera ari da solasten, ez, gazteei buruz eta gazteak tratatzen ditugula ikerketa objektu gisa batzutan, eta berak erraten duela eraldaketa partaideak direla, ez, eraldaketa honetan, munduaren eraldaketan eta digitalean, beraiek agentea direla aktiboak, ez? Eta hori kontuan hartu behar dugula. Gure edozein lan egiten dugunean edo edozein harremanetan garbi izan behar dugula hori. Eta, bueno, pixka bat hori nahi genuen azpimarratu. Ea, orain, hurrengo bideetan lortzen dugun ikusteak posi behar duguna. Bertze eta gaurko zazkeneko referenteak, izan edukarri nahi ditugunak, hemen dituzue hiru, bai? Batetik dugu Ibai Fresnedo, agertu izan dela ere bertzen momentu batzutan, ez? Eta bera Iruki Larroxa kooperatiboko kidea da, ikasketa sexu hezitzailea da eta genero berdintasun teknikaria. Eta bueno, hainbat ibiltzen da eskoletan, gaztekin lanean eta lan handia egiten ari da mutilekin, ez? Mutil berdintzaleak ezteko erronkaz, ez? Zeren bueno, aipatzen da gero eta gehiago emakumeekin, neskekin lan handia egin dela, baina bueno, badugu larroka bat ere eta momentu honetan mutiko unitz posizionatzen ari direla erranetzen dela eta guzer, ez? Eta gurekin zer egin behar duzu, ez? Eta, bueno, bera lan handia egiten ari da horren inguruan. Eta hemen grabazionetan badago tarte bat hezkuntzari buruz edo hezkuntzak zein erronka dituen aipatzen dituela, ez? Baina, a ber, lortzen dudan paratzea, zeren ez dakit zer entzungo duzu eta nik zer entzun nahi dudan. A ber. Hasieratik duzu edo aurrera gotik? Zer entzuten duzu, eh? Zer entzuten dut bera.
berrogeita meretzi garren minutuan, a ber. Berrogeita meretzi garren minutuan. Horai, hasieran. Hasieratik, ez? Ezin da, ezin dut aurreratu, a ber. A ber, orain, saiatuko naiz, eta bertzen atziko dugu bere hortan, eta entzun gudu ze. Orai? Hasieran. Vale. Saiatuko naiz ni, eh? Ze minuto nahi duzu jarri, a ber? Berrogeita emeretzi, berrogeita emeretzi. Aber, neriak sinkronizatzen duen hobeki. Bai, neri ez dit kasurik egiten sinkronizazioak. Bai, bueno, eta estresak inakitu dugu. Neko disintibili gara, eh? Bai. Aber, orai. Nik ez zuten zuten, eh, azuek? Ez, ikusten, ez, a ber. Orain bai diote. Bueno, pixka bat ide egiteko nahikoa, ez? Afektibitatearen garrantzia, autoritatea, indarkeria simboliko hori deserekitzearena, ez? Edo diskurso politikoki zuzen hori zalantzan jartzea, ez? Bueno, aipatzen ditu erronka potenteak. Bai, superinteresgarriak. Eta gero hor baditugu ere bertze bi referente eta, bueno, ikusita nola gabiltzan utziko dugu zuen esku ikusteko. Orduzu Jokin Azpiazu eta bera soziologoa da. Irakaslea eta ikerlaria, bai, eta bere ikergaia da maskulinitatea. Eta baita ere mutilen inplikazioa feminismoarekin, bai, pixkat hor gai horietan ibiltzen da. Eta ibiltzen da hemen itzaldiak emanez, eta aldiberian ikerketa desiente egiten ditu inderkariaren inguruan, bueno, lan handia egiten ari da, eta, bueno, baditugu bertze referente mutilak ere bai, ez da. Eta gero hor azpian duzuena, tekdez horretan dagona duzue Paul Galofre, Barcelonako LTGBI momentu, bueno, hango guneko dinamizetzailea dena, eta, bueno, mantzen nolako itzaldi bat, ez, nola eraiki maskulinidadea bertze modu batean, eta bera bukaera oso polita da, ez, berak aipatzen du denen beharra dagola, eta zirrikitu, arrakala zirrikitu horietan argia pasatzeko, ba, denen beharra dagola eta denen artean eraikiko dugula bertze jendarte bat, ez? Poietan ikusteko, ez da induzea dute bukaera. Zaiatuko gara. Bai, amalaugarren minutuan. Posible bada, amalaugarren minutuan, amazazpigarren segundoan. A ber, hortxe. Hortxe. Espera, segitzen duela. Akitu be. Ez, utzi. Ez, heldu da justo orain. Pentsatu da, gaizki engatzatu duela. Ez, hor badaten bat, berak erraten du hori, ez? Eta orain ja, egiten du azkeneko esaldia. Bueno, ikusten duzu, ez, azalpen guztiak eman ditu, bere iritzi guztiak, eta bukaeran, ez, konbidatzen gaitu, ez, elkarrekin egingo dugu bidea, eta nik uste dut, gure sai hauetan ere hori dela, ez, ziberbizikidetza, zibirizkidetza, elkarrekin egingo dugu bidea, ba, badakigu baietz, ez, horretik zaudeten men, eta gu baita ere. Eta, ja, bukatzen egin, laur den gutxitan, ja, azken zatia izango da, pues, lanaren inguruko galderak edo zalantzak edo argitzeko tarte hori, azken ebaluazio egiteko, beraz, saio guztietan esan dizugun bezala, orantxe, nahi izan ezkero, saioa laburbilduko zen titularra idatzi, minutu batez, eta gero Yolanda ja zure txanda, hemen dago ebaluazioa, eta, bueno. Bueno, hemen dago formazio guztiaren balorazioa. Orain arte, egunero 50 pertsona inguru eman duzue
iritzia, da? Baina guretza garrantzitsua da guztiona jasotzen. Beraz, animatzen zaituztegu egiteko, bale? Nahiago dugu orain egitea, bestela formulario irekita egongo da egun batzuk, osea, orduan aurrerago ere eman dezakezu zuen iritzia. Baina bueno, hobe da momentuan bertan, bero gaudenean, bestela gerazten zaizkigu gauzak. Agertu dira bi gauzak, alde batetik nola lortu eskolaeko agenda politori, lehen hezkuntzakoa. Ah, bai, ari nintzen idazten, begira. Erran dugu, erabiltzen dugun guzia, gonen dela materiala e-learning horretan, bai, ezki ezagunean hor eskuragai, eta horre izanen dituzue bi agendak eskuragai, bale? Eta gero gogoratu, irudi biltegi digitala oraindik ez dago eskuragai, webgune argitaratzen dutenean egonen delako, bale? Baina momentuz horretarako esperatu beharko dugu pixka bat. Momentuz gauze hori eta agenda horiek gure holakoetan beti zuk pentsatzen duzu zertarako erabiltzen aldiren, ez? Eta gero irakasleek beren eskuetan hartu eta erabilera anitzak egiten ari dira, ez? Digitalean jartzen eta imprimitu beharrean, zen ikastetxe batzuk erabaki zuten digitalki erabiltza ikasleekin, ez? Eta hori ere erratu zuendako ere interesgarri izaten aldela, ez? Baina hori, izanen duzu eskola materialaren artean. Pues, bihar bertan hor egongo da erabilitakoen zerrendan. PDF formatuan. Eta ja hortik ja hasi al izango du zarete erabiltzen, moldatzen, berrerabiltzen eta bar eta bar. Vale, azalduko du pizka bat azkenengo planifikazioa horren inguruan dagoelako galdera bat, orduan jarriko dute partekatzeko. Ikusten da, ezta? Nik ez dituzte ikusten. Orain bai. Bale, ikusten dituzue bi horri daude, ezta? Lehenengo horria hori ez didazue bidali behar. Hori da zuek apunteak hartzeko edo ideia batzuk. Hori ez da beharrezkoa. Goiko datuak, bai, ezinbestekoak dira. Gero ni egiteko egileen jarraipena, beste dalio bat. Baina usaio bakoitzan galderak erantzuteko tarte hori ez da beharrezkoa beteta egitea. Egin behar duguna da, bigarren horrikoa planifikazioa. Orduan, lehenengo, beraiek esan duten bezala, pues igual sei gauza aukeratu eta hortik bi helburu. Estrategiko pentsatu, garatzeko urrengo hiru edo lau ikasturtetan. Bale? Eta gero konkretuki igual jarri urrengu ikasturtea nondik hasi edo zerekin hasi, bale? Orduan ikusten duzu hemen helburu zehatza eta helburu hori lortzeko behan daude ze jarduerak egingo dituzu, bale? Garrantzitsua da jakitea zein hezkidetza zutabekin lotuta dago. Joan gara esate, gatazkekin lotura badago da laugarren zutabea. Nahi ditugu emakumeen referenteak azaleratu eta horren lanketa potente egin, pues orduan izango zen hirugarren zutabea, bale? Orduan joan zaitezte pixka bat zutabeak arakatzen eta hor agertuko zaizkizuek irizpideak, lorpen adierazleak eta pixka bat tresnak erabil ditzakezu. Hortik ere ideiak hartuko dituzue, baina nahikotxo ideia eman dituzte ja make eta isi. Gero, hemen kontutan hartzen dugu, lantzen duzuen materiala, hau norentzat da, izan daiteke klaustrokidei begira, izan daiteke ikaslei begira, zein mailetan lantzeko, zein momentuan, nortzuk izango diren arduradunak, eta galdera bat izan da sistematizaziorako estrategia. Imagina zazue, nahi dugula emakume erreferenteak landu. Adibidez, otsailaren 11 da emakume zientzialaren eguna. Eta orduan, azken gara gauza bat diseinatzen, unitate didaktiko bat, eta ja urtero egingo dugu, ez dakit zein mailetan horren inguruko lanketa. Bueno, pues hemen zer jarriko dugu. Non agertuko da are? Agertuko da, kurrikulum barruan, agertuko da tutoritza planan edo ez dakit zein atalean. Hori da sistematizaziorako estrategia. Guretza garrantzitsua da, lantzen dugunean edo zein hezkidetza plana, garrantzitsua da, ez edortzea bakarrik askotan, ikastetxe batzuk hasten dira hezkidetzaren lanketarekin, efemeride batzu, edo egun berezi batzu, martxoak 8, maiatzak 17 edo hori.
ez dugu horretan geratu nahi. Osea, nahi dugu joan haratagoa, orduan beharrezkoa da egitea hausnarketa eta ikusteko zein arlotan, zein dokumentoan edo nondik hasi gauzak aldatzen. Ez dakit argi geratu diren. Hezkidetza planean ditugunak erabili ahal daitezke eta hori osatu, bai, hori da helburua. Gure helburua da gainera mundu digitala oso potentea da eta hor ere bai ziberhezkidetza presentzia baldin badago, hori da gure helbururik garrantzitsuena, bale? Eta moztu kateak, moztu indarkeria matxista horiek eta fomila gauza egin daitezke, txiki-txikitatik. Eta ez bakarrik ikaslekin, baita familiekin hori ere, gogoratu. Bale, ez dakit zalantzaren bat duzuen. Eta aurrekin partekatu, ere bai, ze guk ere. Astu baino lehen partekatuko du beste gauza bat, astu zai. Ez dakit bakoitzaren ez dakit bakoitza zein bai, zein ardura duzuen, baina jakiteko martxoaren 29an egongo dela eskiretza jardunaldi bat Euskalduna jaurenean, bale? Orduan, emale desberdinak egongo dira, haien artean gure make, berriro egongo da gurekin, eta bueno, hor duzu pizka bat plan gintzan. Plan gintza hau bidali da ikastetxe guztietara eta badago ere bai enlace bat apuntatzeko. Ondo legoke eskiretza arduradunak baldin bazarete edo behintzat bueno, pues posiblea baldin bada, zentro bakoitzeko bat gutxienez saiatzea joaten, bale? Badakigu oso lanpetuta zaudetela kasualitatez aste berean beste bi eguneko formazioa daude jokabide suizidaren inguruan, baina kasualitatez ematen du apropos egiten dugula, baina ez, benetan. Orduan, bueno, saiatu animatzen joaten batez ere horko gauzak ez direlako grabatuko. Orduan, grabatuta geratzen dena, gero bakoitza, bere denbora libren edo nahi duenean, ikus dezake, baina claro, grabatuko ez denez, garrantzitsua da hor esaten dena aipatzea, bale? Orduan, bueno, pues ani, oi, utziko dute partekatzen. Eta galdetzen dute jokabide suizidarena noiz da? Sokorro. Ez duzu jaso jakinarazpenak, dena bidali da zuzendaritza guztietara, Eta bakoitza eramaten du gutuna eta gutun horretan agertzen dira azalpen guztiak eta apuntatzeko enlazea. Bale? Aiaman, bestela, ez dakite, no? Porque, claro, orain, jokabide suizidarena da 27 eta 28an da Gipuzkoa Tarabako zentroentzat eta asteazkena da gure eskiretza jardunaldia eta ostegun eta ostiralean izango da Bizkaiko ikastetxe guztientzat. Berdin da itunpeko edo publikoako, osea, jende guztiarentzat. Bale? Orduan, bueno, ez baduzue jaso, claro, esaten badizue berritzegunera deitu, hilko naute idazkariek galdetu mesedez zuzendaritzan, osea, aspaldian bidali dira. Batez ere jokabide suizidarena igual orain dela 10 egun edo gehiago. Bidali da. Vale, pues Sarai dio 27an, martxoko 27 eta 28an dela. Sarai, jarri dutxatean. 27 eta 28 da, esto Araba eta Gipuzkoako zentroen txat. Ordoan, klaro. 29 da, eskiretza jardunaldia, eta 30an eta 31an izango da Gipuzkoako ikastetxeen txat. Jardunaldia da Euskalduna eta beste formakuntzak izango dira bekean, gero sabertu leko desegokian. Bale? Bueno, pues besterik gabe benetan, mila esker parte hartzagatik eta hartu gai hau poliki-poliki. Utsi dituzten baliabideak dira zoragarriak eta da denboraz, ez zuek bakarrik. Osa, batzuk hemen derrigortuta zaudete eskiretza deialdian onartuak izan zaretelako, orduan, ez da bakarrik zuen ardura, da ikastetxeko ardura. Orduan, eraman hau, beraie jarri duten bezala, eskiretza batzordera, edo bat taldera, edo bakoitza segun zer egitura duen. Eta guztion lana da, poliki-poliki. Hasi, eta gero poliki-poliki gauza gehiagotan sartu. Bale? A ber... bai, lana...
bidali zen gutuna, gogoratu, bidali behar dira nire elbide elektronikora, oza, y-koa bidoi ertaina arto abildua berritzegunea.eus, eta EPEA da apirilak lau, bale? Ez dugu zabaldu, aurrekoan utzi genuen hilabete bat, baina orain justu oporret artean zeudan, uste dut merezi dituzuela oporretan deskantzatzea. Utzi lan guztiak aparkatuta, gero azkenengo trimestrea ere, gogorra izango delako. Bale, pues, bueno, besterik gabe, dozein zalantza, idatzi korreora, eta ni joango naiz poliki-poliki zuei erantzuten. Eta maketa isi, mila-mila esker, bale? Zuei. Aukeragatik eta eragiteko aukeragatik eta partekatzeagatik gure prozesuak ere bai, irakasle bezalako prozesu hori. Eta gogoratu materiala egongo dela luzaroan eta nik uste dut e-learning hori zuek luzaroan izango duzu, esa kopiatu baduzu helbidea, badazpada gero eskiretzagunean ezakit noiz kentzen duten, hori mantenduko da, ezta? E-learning hori. Orduan gorde itsasue ondo emandako baliabideak. Vale? Venga, pues mila esker eta hurrengo lan. Izan ongi, bai. Aio. Aur.